Erakusketa bai eginda, bueno, pentsatu dugu omenaldi gisa 30 urte daramatzala ta bueno, zerbait egin nahi genuen bereztia eta ze hobeto ba erakusketa bat egitea baino. Urte guzti hauetan egon gean jende askoren artean, ez? 45 artistan artean egin dugu. Bueno, adin eta sexu kolore ezberdinetako jendea. Eta gehien bat, bueno, politia da ze mai baten inguruan juntatze gea eta bueno, ez dakit giro beresia sortzen da hor, ez? Bai, huxe, zeramika aparte, ba huxe, ba eguneko gauza kontatzeko eta pixkat tertulian ibiltzeko. Ba, ni hasi nintzen kulturetxen 6 urtekin eta hasi nintzen ba lehenengo ba umek astien bezala, ba za eskolarak egiten eta marrazten eta guztinekin pixka jolasten eta gero bueno, gero urte 10 bat edo urte berandugo ba berriro hartu nun zerbait izan zen, gero berriro utzi nun zerbait eta gero berriro justet ikasle askotan, ez? Daramagun bidea izatea la pixkat ibili, gero igual pixkat utzi, baina gero beti bueltatzeka pixkat. Zergatik zeramika, nolaten aukeratu zenuten zeramika eta ez beste ikastaro bat? Bueno, nire kasu ni 87an hasi nintzen Debako Arte Eskola jo nintzen. Institutu nebilen, 18 urtekin kou ja bukatzen eta ez nekin ze ikasi nahi nun. Eta arteko irakasleekin jo ginen Debara, ikusi nun eskola eta esan nuen, bueno, hau, nik honea etorri nahi dut. Orduan 87an hasi nintzen eta hua izan zen ere aurreneko urtea zeramikakin eta Arantxa Monitan ezautu nun, bere azkeneko urtea izan zen. Esan dugu, lan asko daudela hemen, urte askotakoa zaila izan alda bilduma osatzea eta ona zein ikarri erabakitzea. Bai, bueno, pertsona batzukin ba, kontaktatzen da, ibili behar izan da, lana, organizazio lana, baten bat, bueno, Josunek eman du. Bueno, maiatzen hasi ginen, aurren egunkarian publikatu genuen, eta gero, ba, bueno, ba, jende askokin telefonoz edo e-mailez, ba, bueno, jungea pixkanaka batekin da bestekin elkartzen eta hitz egiten da, hombre, norbait geratuko zan igual jakin gabe, baina nik uste jende askorengana iritsi gehala. Nik uste erakusketa oso politia dela, gaina bueno, teknika ezberdina daude hemen, txurrokin egindako gauzak, plakakin, esto moldeekin ere edo tornoan eta bueno, ba denetik pixkat eta abenduaren 6 arte egongo da hemen. Osak bai gonbitea luzatzen dugu herritar guztioi etortzeko eta gozatzeko.